Gauerdian esnatu da. Ilun dago eta ez dago txik entzuten. Isiltasuna da nagusi. Amarena joan nahi du, baina beldur da. Gauean dardar, korridore ilunak beldurra dakar. Amaren gerara iritsi nahi, izango tenez gai. Urratsak izutzen ditu arratsak. Soinurik txikiena entzutean beldurtzen da pupu. Aurrera egin nahi eta ezin dabil. Izuaren izuaz ezkutatu egiten da. Munstroak eta mamuak, izuak eta damuak. Beldurrari aurre egin eta amarena iristeko korri egitea erabaki du. Begiak itxi eta baietz iritsi. Eta bai, iritsi da amaren logelara. Atetik begiratu eta lo ikusi du ama. Barrura sartu da, bere ondora joan da. Ama, zatoz nire ondora. Izu hau, noiz arte izango da. Beldurrak zeharkatzeko, hartu nire eskua. Eta behar duzun denbora.